Grabatzen ari garen unean goizeko 4:13 diren honetan, gaurkoan oso berandu ari gara grabatzen, baina nik uste merezi duela. Ikusitako norgehiagoka ikusi ostean, altunak eta iztuetak Ezkurdia eta Albisuren aurka zestoan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako 7. jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena altuna eta iztuetarentzat izan da 22-13 emaitzarekin, eta honen bestez, bikote gipuzkoarra, zehatzago esan da Tolosaldeko bikotea, zuzenean Masters CaixaBank txapelketako finalerdietan izango da playoffik jokatu gabe. Aldiz, jada asteazkenean esan zioten agur, baina Ezkurdiak eta Albisuk ez dute txapelketan jarraituko, azken postuan geratu dira hauek. Batetik, altunak eta iztuetak lehengoan Beotibarren Tolosan galdu egin zuten Larrazabal eta Rezustaren aurka, aldiz Ezkurdiak eta Albisuk ere galdu egin zuten, kasu honetan Urduñan Peña eta Zabaletaren aurka, eta honen bestez biak ala biak gaurko norgehiagoka honetara helburu nahiko ezberdinekin iritsi dira, eta hori norgehiagoka hasieratik ikusi da, ez? Batetik Joseba Ezkurdia ikusi dugu, joko alaia egin nahian, aurreko kuadro horietan inongo presio gabe Jokin Altunari jokatuaz, bizi hasi da Arbizuarra, oso bizi ere bere ohiko erritmo horretan, eta benetan hasiera gustagarria izan da, bi aurrelariak tikitaka horretan aurrean, atzelariak ere egoki, eta zazpinakora arte bere argiak eta itzalak izan ditu, ez? Norgehiagokak Albisu asko ematen ari zelako, baina pilota batzuk ere galdu ditu. Joseba Ezkurdia oso ongi, oso ausarta aurrean ikusi dugu, eta egia da norgehiagoka ez dela testu ingururik ohikoenean edo hasi. Batetik norgehiagoka hasi aurretik Joseba Ezkurdiak 6 terditik emandako pilotakada bat ikusi dugu, Jokin Altunari buruan eman dion pilotakada bat, horiek ez dira ederrak izaten egia esan, baina tarteka gertatzen dira, alere zorionez Jokin Altuna ongi geratu da, eta norgehiagoka normaltasun osoz eraman du aurrera. Aldiz, ondoren, buelta bat egon da, kasu honetan Ezkurdiak egindako gantxo baten ostean Jokin Altunak tupust egin du ETV-ko kameralariarekin, eta horren ondorioz buelta eman dute, horrelakoak ere gertatu ohi dira, kamerak jokoaren parte dira, kamerari gabe behar bada pilotak eluke mediatikoki eta orokorrean duen interesik izango, eta kamerek hortxe egon behar dute alik eta irudi honenak emateko, eta zalantzeri gabe gutxitan gertatzen diren gauza dira. Joseba Urkiola ITB-ko esatariak ere esan du ez dela lan erosoa, eta halaxe da, baina halakoak ere tarteka gertatzen dira. Kontua kontu, zazpinakora arte oso berdinduta joan da norgehiagoka, baina zazpinakotik aurrera bi faktore izan dira gakoak. Batetik Jokin Altunaren magia, beste askotan bezala, eta bestetik Jon Ander Albisuren jaitsiera. Hor, partida aurrera zioan enean behar bada erreparo pixka bat bazegoen Martxel Iztuetarekiko, ez da, aurreko bi norgehiagoka eduki ditugu erreferentzia moduan, batetik orain etorriko zait, burura. Batetik Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka beran jokatu zuten norgehiagoka horretakoa, gogoratuko dugu hor 21 eta 15 irabazten joan zirela Altuna eta Iztueta, eta azkenerako galdu egin zutela, hor oso erasan da ikusi genuen Martxel, eta horri gehitu zitzaion gainera egungo atzelari jotzaileena zuela aurrean, kasu honetan Jo Mari Ezkurrena, eta lehengoan Tolosan ere antzeko zer edo zer gertatu zitzaien. Egia da partidaren fase askotan Iker Larrazabalek sekulako erakustaldi eman zuela, eta Rezustak ere ezker beso hori fresko eduki izanak erasan ziola Martxeli. Gaurkoan ere norgehiagokaren hasiera horretan behar bada pentsa genezaken hori gertatu zitekela, baina ez da gertatu inondik inora ere, eta 12 eta 7 aurreratu dira. Zazpinakora arte esan dugu oso berdinduta joan dela norgehiagoka, baina hortikan aurrera Jokin Altunak kolore guztietako tantoak egin ditu. Ezker gantxoz txokoa normabikoaren bitartez, benetan beste behin ere erakustaldia eman du, eta zutik jarri ditu gainera zestoara hurbildu diren zale oro. 12 eta 7 aurreratu diren horretatik aurrera ere norgehiagokak lehengo lepotik jarraitu du, Jokin Altunak sekulako erakustaldia ematen jarraitu du, Martxel Iztueta oso zuzen, oso egokiatzeko kuadro horietan. Ezkurdia aurrean apur bat
jokoa irauli nahian, edo behintzat hasierako joko hori berreskuratu nahian, bizitasun hori edo, eta tantoa egiten zuten bakoitzean pilotaren aldaketa zen horren isla da, baina Jon Anderrek ere atzeko kuadroetan irregulartasun handiz jardun du beste behin ere, eta horrek ere noski erasan du norgehiagokan zehar gero, Martxel Iztuetaren lana aipatu nahiko nuke, eta hemen inziso txiki bat, matiz txiki bat egin nahiko nuke, izan ere, Tolosarra erabat gora datorren pilotaria da, ikusten da sekulako atzelaria dagoela hor, joa du, berme handia ematen du, kantxan pilotari lasaia ikusten da gainera, eta iruditzen zaitu da honetan askotan kritikatzen zaizkio, baikori gauzak egin dituen kudeaketengatik eta noski, baina nik uste Martxelo Iztuetarekin egin duten kudeak eta uda honetan egokia izaten ari dela. Lehengoan esan zuten 3 partida besterik ez dituela jokatu, baina ze mailatan jokatu ditu lehen mailan eta oraindik ere 20 urte ditu, atzelaria da eta atzelariari pasara handiak ematea 20 urterekin ez da normalean komenigarria. Eta Martxelek ez ditu partida asko jokatu eta horrek nik uste bere alde egiten duela. Eta bestalde batetik, gaurkoan beste behin ere erakutsi du inor ez dela damutuko Lasorekin San Mateo torneoan sartu izanaz. Sekulako aukera da hori beretzat, udan prestigio handia duen torneo batean hortxe izango da Martxel eta merezimendu osoz gainera. Hortikan aurrera ere 18 eta 9 gotikan aurrera horixe, berdin jarraitu du norgehiagokak, egia da hortan totxo batzuk egin dituztela, ja Ezkurdiare gehiago erlaxatu da, beste tanto batzuk egin ditu, baina berriz ere Jokinek magia atera du, eta horren ondorioz 22 eta 13 amaitu da azkenerako norgehiagoka, garaipen garbia, Altuna eta Iztuetak, eta horren ondorioz zuzenean finalerdietan izango dira Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenarekin batera, eta aurkariak playoffetako norgehiagoketatik irtengo zaizki hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue bitartean izan agur.